Kaixo neska mutilak, hau da Gazteon kazetaren bideobloga. Eta gaur tokiko merkataritzari buruz hitz egingo dugu. Zergatik da hain garrantzitsua gure herriko eta gure auzoko dendak eta merkatuak erabiltzea? Eta noski, bertan erostea? Prest zaude? Ia ba. Oroimen ariketatxo txiki bat egingo dugu. Azken asteotan non erosi duzu? Supermerkatuan, merkatuan, multinazional dendetan, denda lokaletan. Esango dizut tokiko merkataritza askoz hobea dela. Entzun. Lehenengo arrazoia da gertutasuna. Gehienetan jabea zu ezagutzen zaitu eta zuk jabea ezagutzen duzu. Orduan tratua nahiko pertsonalizatua eta gertuagoa da. Bigarren arrazoia kalitatea. Halako tokietan kalitatea askoz handiagoa izaten da eta freskoagoak, naturalagoak dira. Beraz, gure osasuntsurako askoz hobeak. Hirugarren arrazoia, ekonomia. Komertzio txikietan erostean, dirua bertan geratzen da eta auzoko ekonomia sustatzen dugu. Eta azken arrazoia, ingurumena. Halako tokiek eta dendek, enpresa handiekin edota multinazionalekin alderatuta askoz gutxiago kutsatzen dute. Nik ahaldudanean, beti ez da posible, baina ahaldudanean auzoko dendetara eta tokiko komertzioetara joaten naiz. Baita supermerkatuetara ere, baina biak mantentzen saiatu behar dugu. Eta orain galdetzen dizut, zuk zer nahiago duzu, supermerkatuak ala auzoko merkatuak? Hau izan da Gazteon kazetaren bideobloga, besarkada bat, eta laster arte!